Oso egun berezia da, bai Alberdaniarentzako, bai editore honentzako ere, zeren oso liburu berezia aurkezten dugulako, oso berezia alde askotatik begiratuta, idazle berri bat guretzat, ez berria idazle moduan guretzat, bai, gure katalogoan sartu berri, eta editore bat etxeratzen zaiguna, Aritz Galarraga. Amatu, Maite López Baseras, liburu berezia esan dut, alde askotatik begiratuta da berezia, aztertzen duen gaiagatik, gero beraiek jardungo dute noski zehatzago horretaz, bai netzako deigarria hau egiten zaidana, heltzeko moduagatik, gaiari heltzeko moduagatik. Maite Lópezek ez du bakarrik informazio bat eman nahi, Maitek zaindu egiten du informazioa emateko modua, eta hori da guretzako gauza benetan preziagarria, eta preziatzen duguna, bai Alberdanian, bai Aritzek eta bai nik neuk. Baina, esan dizuetan bezala, beraiek jarri dute horretaz zehatzago. Mila esker, zuei hona etortzeagatik. Egun berezia da, noski niretzat ere, Jorgek esan bezala aurretik beste liburu batzuk editatu baditut ere. Gaurkoa nik uste ibilbide luze eta oparo baten lehen emaitza delako, eta gaur hori zuei aurkeztera etorri garelako. Egun berezia alaber, lehen emaitza hau ez delako edozein liburu esan dezagun, liburu berezia da bere horretan, gero sakonduko dugu zergatik, baina ilusio handi egiten dit, lehenengo liburua Maite Lopezen Amatu izeneko hau izatea. Liburuaz zer esan, izenak ondo dioen bezala, Amatu, esan dezagun, amatzeari edo ama bilakatzeari buruzko liburu bat dela, ez? Baina noski, zer da zehazki ama izatea, ama bilakatzea, ezta? Noiz bilakatzen da emakume bat ama, noiz amatzen da. Emakumea hain zuzen haur batez, erditzen denean, haurdun geratzen denean, edo haurdun geratzen dela jakiten duen momentuan, edo ama izateko desioa, halakorik piztuko balitz pizten zaionean. Batira, pixka bat galdera hoiei tiraka osatu du liburua Maitek, galdera horiek erantzuten saiatu da. Beraz, amatasunari buruzko liburu bat, baina esango nuke amatasunaren gaineko ikuspegi desberdin bat ematen duela, Ez da bereziki onbera, ikuspegi onbera, edo esango nuke pixkat ikuspegi azidoa, Ez behintzat iragarkietan eta agertzen zaigun amatasun hori, edo ama moduko hori bezalako. Eta esan dugu, lagungarri gerta daitekela liburua, lagungarri, interesgarri, nik uste dut ez bakarrik amari, ez bakarrik amarentzat, ze amatasuna, emakumeen edo are ama izan diren edo izan nahi duten, afera esklusiboa ez da, harago ere badoa, eta denok unkitzen gaituen gai bat da, besterik ez bada, guztiok ere ama baten gandik gatozela. Baina, zuk Maite liburu idaztea, ze jenderen gana iritsi nahi zenuen, ze publiko zenuen buruan edo nor ikusten duzu liburu honen irakurle potentzial? Kaixo, egunon, da eskerrik asko danoi etortzeatik. Eta eskerrik asko baita Jorge eta Aritzi zuen hitzengatik. Esan duzun bezala, amatasunak guztiok unkitzen gaituen gaia da, edo behintzat ala izan beharko luke, askotan badirudi bai amatasuna eta bai ze garrantzitsua den, eta literaturan ere halako lekutxo bat eduki beharko luke, eta halakoak esaten dira, baina ez dakit bene-benetan sentimendu horiek barneratuta ditugun denok ala ez. Egia da jaiotza bera dela gai unibertsal bat, eta ordunaldia da gai sakona, benetan landu beharrekoa, eta askotan ikusten dira gai hauek bigarren mailakotzat edo ez garrantzitsutzat bezala. Hemen gauden danok eta munduan bizi garen danok gatoz ama baten gandik, jaio garelako gaude, eta jaiotzari gabe bizitzarik ez dagoelako, beraz, gaia bera
unibertsala da, denona dalako, eta hasierakoa delako, hastapenekoa, jaiotza dalako munduaren hasiera, ezta, sorrera. Adrien Richen aipuari keinu egin diozu, deno garela amagandik jaioak edo sortuak, eta, bera izan zen, Adrian Rich izan zen, bere zituena amatasuna esperientzia pertsonal gisa alde batetik, eta instituzio gisa bestaldetik. Eta hori ekarpen oso garrantzitsua dela iruditzen zait, ze amatasuna bada esperientzia pertsonala, baina bada denoi dagokigun zeozer, ez? Eta landu beharrekoa ere bai, eta adierazi beharrekoa ere bai, esango nuke. Instituzio gisa zergatik, amatasuna berak ikutzen dituelako hainbat esparru, hainbat bizitzako arlo. Eta askotan uzten da amaren esku soilik, bat ere garrantziarik eman gabe edo ardurarik hartu gabe. Eta azpimarratu nahiko nukena da amatasuna dela guztion ardura, ez bakarrik ama garenona, baizik eta baita gizarte osoarena, ezta? Erantzunkizun soziala daukala esango nuke amatasunak. Amatasuna estuki loturi dago zaintzarekin, oraindik, gaur egun ere. Eta, esan beharra da, zaintzak gaur egun genero femeninoa daukala. Eta hori pixkanakan ikusten aldatzen hasteko garaia ere badala. Eta holako ekarpenak egitea hortarako garrantzitsua da. Amatasunari buruz, lehen pertsonan edo bigarrenean idaztea. Beraz, ama batek zaindu behar du bere umea, ezta? Jakintzat ematen da, baina umea erditu ostean, bere umearen zaintzaren ardura hartuko duela. Baina nork zaintzen du ama bat? Nork dauka ama zaintzearen ardura gizartean, ez? Hor badago halako hutsune bat. Eta horri eutsi behartzaiola uste dut. Literatura arloan, esango nuke, badagola halako gabezia bat, ze adibidez, esan dugu, amatasunarena dala nire ustez behintzat hasierako gaia, gai unibertsala. Ondoren etorriko dira gerrak, ondoren etorriko dira maitasunaren gaia, erbestearena, politikarena, eta abar, ezta? Baina hasierakoa jaiotzarena edo are amatzearena, horiek ere lekutxo bat eduki beharko lukete literatura arloan. Gerrak berak badauka literaturaren apalategian esango genuke bere tiraderatxoa, ezta? Genero epikoa hor sartzen da. Baina amatasunarena beti ere ari gara kokatzen, saiakeran edo gogoetan, edo batzutan novelan, baina ez dauka bere lekua, bere leku propioa. Eta izan zitekeen, ezta? Ze egon badaude. Eta adibidez, sortze generoa edo jatorrizko generoa edo izan litezke, badibide batzuk. Gerraren edo genero epikoaren protagonistak eroiak dira, baina amak ez dira eroi bezala ikusten, erditzea beraz alda, eroi batek egiten duen balentria bat, ez? Eta ez hori bakarrik, erditu ostean, gero, nola kudeatu umearen zaintza, etxearena, norbere buruarena, hori ere balentria bada. Eta, liburuan bertan, badago halako, eskaintza bat egin dut, pixka bat zirikatzailea edo esango nuke, ze liburua, espero denaz bestalde, dago eskainita eta guztiei. Baten batek irakurriko duelakoan. Ze askotan, amatasunari buruzko liburuak irakurtza dituzte, ama direnak edo ama izango direnak, edo, pixkat hor dabiltzanak, baina eluke ala behar, nire ustez behintzat. Orduan, hori, eta guzti edo baten bati behintzat, iristen zaion, ez? Eta, anekdota moduan, aurreko astean, Ziburuko azokan egon ginen, eta han poza hartu nuen ze erosi zutenen artean, ez zeuden emakumeak bakarrik. Orduan, bada hori aurrera pauso bat, eta horrekin oso pozik nago egia esan, eta hola jarraitzen duen, eta ez gizon hortan bakarrik geratzen, ez? Beraz, ze irakurleren gana iritsi nahiko nukeen zure galdera zan, eta esango nuke, erantzun anbiziotsu zamarra baldin bada ere, ahalik eta irakurle heterogeneoaren gana iritsi nahiko nukeela. Eta hor sartzen da edozein ama dena, izango dena, izan nahi ez duena, eta garbi daukana, hori gustatuko litzaidake baita ere, eta gizonek irakur dezaten baita ere, eta pixkat denek, ez bakarrik ama direnek, ze bada
espero denaren aurkako aldarri bat edo esan dugu. Bai, hori galdetu nahi duzuke, hori justu hain zuzen urrengo galdera hortik zijoan, ez? Nik uste amatasunaren gaineko liburuak eta gero eta gehiago zorionez publikatzen direla, ez? Bada orain nolabait kezka bat, ez? Gizarte mailan ere bai, ez? Gai honekiko, tradizionalki egin landu ez diren gaiekiko eta amatasunarena da bat, ezta? Eta tira, amatu liburu hau justu nik korronte horretan ere sartuko nuke, ez? Eta ekarpen bezala, ez? Ekarpen literario, diferentea lehen esan duguna, ez? Freskoa eta tira, pizgarria, ez? Neurri handi batean, ez? Zure ustean zein da liburu honen ekarpen nagusia hau da, zer bereizten du, ez? Amatu, esan dezagun gai hau unki dezaketen gainerako liburuen aldean. Hori zaila da nik esatea, hori irakurleak esan beharko luke, baina nik esan dezakedana da, erabat beharrezkoa iruditzen zaidala literatura amatasunaz erditzea. Hau da, badirudi orain korrontea dagoela, ez? Gero eta gehiago amatasunaren inguruan idaztearena eta argitaratzearena, baina ez da nahikoa. Nik uste garrantzitsua dela ama guztiei edo ama izan nahi dutenei edo ama ez direnei ahotsa jartzea eta literaturaren bozgorailua erabiltzea hori adierazteko eta zabaltzeko. Horren ifrentzuan badago gabezia da literaturan bertan, eta da aitatasunarena, alegia, bai, inork ez digu galdetzen, ez, liburu bat idazterakoan zergatik idatzi duzu gerrari buruz, baina bai ordea amatasunari buruz zeba, ez? Eta aitatasuna non dago, inok ez du galdetzen, zeatik ez dan idazten aitatasunari buruz, eta hori hausnartu eta aztertu beharreko gai badela iruditzen zait. Zeagian bada gizonek bigarren mailako gaitza hartzen dutelako, edo beharrik ikusten ez dutelako, edo eroso daudelako, edo nahiago dutelako beraien sexuaz bestalde dagoen gauza ez ezagun horri buruz idatzi, eurena beraienari buruz baino, eta barrez, badago hor nik uste, aztertzeko edo ikertzeko aztergai bat esango nuke. Zer bereizten duen, liburu honetan amatun dauden bizipenak dira edonori ezagunak egingo zaizkionak, egunerokoak, edonorenak, kalekoak, gertukoak, oso ezagunak. Baina ez bakarrik amek bizi dutena edo amok bizi dugun egoerak. Baita ere, ama ez direnek edo amaren aurrean jartzen direnen bizipenak, zer esan ama bati, ni amaz naizenean, edo gizonek nola ikusten dute ama bat, edo gizarteak nola tratatzen duen ama bat, zer espero den ama batengan, eta holakoak. Liburua hasieran esan dezun bezala dago banatuta bi zatitan, aurretik eta ondoren. Hori pixkat erabili dut ardatz kronologiko moduan, eta historian ere ez, Kristo aurretik eta Kristo ondoren. Pixkat horri referentzia eginez, erditu aurretik eta erditu ondoren, ez? Kristoren ere jaiotza bat hartzen da banaketa hori egiteko. Amaren kasuan ere bai, ez? Ama aurretik eta ama ondoren, ez? Eta, ze azaltzen da bakoitzean, hola pixkat azkar eta hola esan da, aurretik atalean, amagaiak jasan behar dituenak, ez? Besten begiradak, edo besten iruzkinak, besten ukitzeak, sabela ukitze hori, edo hurbildu eta edo zer botatze hori, ze espero den, ama batengan, eta haurdun dagoenak ze espero duen bera erditu ostean izango den horri buruz. Gero erditzea berari buruz ere bai, eta gero ondoren erditu ostean, jendearen iruzkin tipikoak, ez? Begia gaitarenak eta hoa amonarena, eta ez dakiz eta holakoak, gero gizarte lehiatxoaren kritika ere badago, haurtzaindegiak ere aipatzen dira, haien kostua, ara eman beharra ere bai, lanera bueltatu beharra hain denbora gutxian, aiton amonei zaintzaren ardura horik gain jartzea, edoskitzaroa ere lantzen da, bularra ematearena, ez ematearena, erabaki horiek, ez? Parkeak aipatu dituzu fauna edo berezi hori, txertoen ere bai, ez, hain pilpilean dagoen gaia, eta baina nik esango nuke, liburuaren atzean dagoela halako gizarte kontsumistaren kritika. Eta hori egin nahiko nuke behintzat. Ez bakarrik amatasunean bertan gelditu, baita ere, hortara zerk bultzatzen gaituen aztertu.
Bai, kritika hori argi dago, liburu osoan zehar usaintzen den gauza bat dela, liburu osoan zehar dagoen kontu bat dela, eta gero zuk aipatu dituzun egoera kotidiano horiek, nik gehituko nuke ez daudela egoera, ez daudela modu deskriptibo batean adierazita, ez dituzu esplikatzen besterik gabe. Horre liburuaren grazia da zuzen ere zure begira da, ez gehitzen diozula egoera eguneroko horiei eta agian barruan zauden momentuan ikusten ez duzu modu batez, ez? Eskaintzen dituzula, da begira da, ironiko, ez, pixkat gaizto, ez dituzu soilik deskribatzen ez dakinik parkean aurki daitezkeen gurasoak. Egiten diezu, lako erretratu, esan dezagun, ez bereziki, politikoki zuzen eta gaizto bat, ez? Eta hori da zuzen liburua daukan, hor hartzen du liburuak beste volumen bat, ez? Eta gaiari dagokionez esan duzu, eta ian galdera hauen izuke egingo gerrari buruz idatzi izan bazen, baina esan nahi dute badago, ez? Jendearen artean halako ideia bat, ez? Emakumea batzuetan, ez? Ama izateko, ez? Sortua dela bakarrik, ez? Zorionez ez da ideia majoritario bat gizartean, baina oraindik ere badago jendea, ez? Emakumearen hori, ez? Esan dezagun funtzio hori lehenesten duena, ez? Hau da, emakume izate soilagatik, ez? Aurrak izango dituela, adibidez, ez? Edo aurrak izan behar dituela, pentsatzen duen jendea, ez? Bada ama ez den emakumerik, bada ama izan nahi ez duen emakumerik, kasuetan ama izatea, aukeren arteko beste bat baino ez da, ez? Hori esan dugu, ez? Baina ez dakit amatasunari buruz idaztea, gerrari buruz idaztea bezain erraza den. Esan dezagun, abstraktuki ez, baina zeuri, gaia, xamurra egin zaizu, lantzerak orduan, zalantzak izan dituzu, honi buruz idatzi nahi dut, baina honi buruz idatzi beharko ote nuke, edo zailtasunik, ez, zentzu horretan gaiari dagokionez, gaiari aurre egiterako orduan, ez, eta gero, noski, plazaratzea dira, ez, azken batean hau liburu bat baita, eta jendeak irakurriko baitu, eta ez da hori da sozialean txertatuko da, ez? Bai, hori da, zailtasunak, bai, baina esan duzun bezala igual zailtasun gehien agian orain, ez? Zeia nire izatetik denona izatera pasa, eta irakurleek zer esaten duten. Baina, pixkat horretarako ere sortu dudan liburua da, ez? Ez bakarrik gelditzeko neurearekin. Ze, azkenean amatasuna plurala da, eta hori deskribatu nahi izan dut, eta nirea da beste, esango nuke beste lekukotza bat, ez? Beste askoren artean. Baina ama izateren aukera aipatu duzu, eta aukera hori errez eta azkar esaten dugu, baina ez da aukera, ez leku guztietan eta ez garai guztietan ere. Ze, adibidez, abortuaren legea, ez, Espainian, 2010an uste dut ezarri zala, ez da, halako aukera ere, hor faktore asko eta eragile asko daude, eta gaur egon ikusten badezu mapa abortuarena, gorriz dauden lurraldeak oraindik 2022an asko dira. Beraz, eta baita ere gertaliteke, ama izateko zalantza edo oso garbi ez daukan ama izan nahi duen ala ez, eta orduan geratu, eta karo, ez esateari edo uko egiteari, holako eragozpenak edo ikusi dakizioken amaren kasua, ez? Ze beti ez da erresa presioagatik, gizartearen presioagatik, noski, lana dauka, bikotea dauka, etxe bizitza dauka, nola ez du ez, umea ekarriko. Edo adinaren presioa, ostraia 40 gertu nago, eta edo oraino batez, ez, eta ziurtasunik eza, eta hor badaudein bat eragile, ama izateren aukera hori, ez dana hain aukera askea. Ez, horiek bai zailtasunak. Susan Griffinek esaten du adibidez, orain gure umeak ezten ari garen emakumeok egia esaten badugu, litekena da azkenean ikusi ahal izatea. Eta horretan ere, uste dut aportazio txiki bat edo egin dudalanik ere ez, nirea erakutsi, ez bakarrik nire amatasuna, baizik eta nik ikusi, hitz egin, pentsatu edo, osnartu ditudan gauzei buruz, ez? Eta garrantzitsua da, beste ama batzuk ere berdina egin dezaten. Amatu izenburuaren hitza bera polisemikoa da, eta hori ere gustatzen zait, ze, amatu lehenik eta behin hiztegiaren arabera da ama bihurtzea.
gero da suspertzea eta gero da maitatzea. Orduan, lehenengoa eta hirugarrena interesatzen zaizkit batez ere, ze amatzea lehen da ama bihurtzea eta gero maitatzea. Noski, ama bati zer eskatzen zaio, umea maitatzea, ama izatea maitatzea, agian ez da beti horrela izaten, ez? Eta hori salatu behar da, edo esan behar da. Agian, nola jakin amagai batek bere umea maiteko duela? Ez badu oraindik ezagutzen, ez? Eta dana gustatu behar zaio, agian umea gustatzen zaio, baina ama izate hori ez, edo beraren gandik espero den hori etzaio hainbeste gustatzen, ez? Eta gero baita ere, ipiniko nituzke aurrez aurre, amatu eta aitatu aditzak. Amatu, esan bezala, lehen da ama bihurtu. Aitatu, lehenik eta behin hiztegiaren arabera, da aipatu. Eta gero, aita bihurtu. Orduan, zergatik amatu da lehen ama bihurtu eta aitatu azken, edo bigarren mailan, ez? Aita bihurtu. Hor badago pixka deskonpensazio bat, edo ez? Kategoria horiek neurtzeko ahalmen hori pixka nik uste dagoela desorekatuta. Eta hori aztertu beharko litzateke. Nik galdera gehiago neuzkan prestatuta, baina ikusten dut denboraz eta aurrera goazela. Bai, nik aipamen berezia egin nahiko nioke Azalari, ze Azala da Ainara Azpiazu, Aspi Euskal Ilustratzailearena, eta eskertzekoa da egin duen lana, eta gainera iruditzen zait niretzat oso gustora nago, emaitzarekin iruditzen zait liburuak dioena, hau da nik nire ikuspuntutik amatasuna landu dudan moduan, oso ondo irudikatzen duela. Ze beti amatzeari buruzko liburuak, Azala izaten da, emakume bat haurdun, edo umetxo bat, edo, ama bat sabela igurtzen, edo sabelera begira, eta nik ez dut hori nahi izan. Nahi izan dut, erakutsi kolore askotakoa dela amatasuna, forma askotakoa, ez dela bakarra, eta da hor daude ama guztiak, baina baita ama bat egun batean izan daitekeena ere. Hau da, ez da gauza bakarra edo modu batekoa. Egun batean bertan izan daiteke ama bat, kolore batekoa, bestekoa, humore batekoa, bestekoa, eta hori ambivalentzia hori, ez? Uste oso ondo irudikatzen duela. Nik ere hori uste dut, eta Aspiren lana oso ona izan dela. Bai. Agian galderaren bat edo baldin badu norbaitek? Bai, eskerrik asko. Nik gehituko nukeen gauza bakarra da, ama izanen naizen honek, eta izango naizen honek, oso gustora irakurri dudan liburu bat dela, eta noski, ez dagoela inondik ere, amei zuzendua soilik, baizik eta nik uste dut edo zein irakurrentzat oso gai aproposa dela, eta beharrezkoa, mai gainean egon dadila amatasuna, eta holako liburuen bitartez. Eskerrik asko.